Euzko Abertzaleak, Egibar jauna, zurea da hitza. Labur eta amaitzeko, da euskaraz jarraituko du, zati nik uste lehen euskaraz garbi esan dudala, zer diran gai propioak, badakigu zuek erdibideko horretan jasotakoak orokortasunean hartuta gu ere barrenean gaudela, euskaldun guztiak, momentuz behintzat, eta gai propioak dira, zuzenean edo autogobernuaren garapenarekin zeikusia duten gaiak, edo azpiegitura bat, berdin zait, trenaren arloan, edo errepidetan, edo portuetan, o dana delako gaietan. Gai propio bat, bera ere ez dago hor, erdibideko hortan. Hau da, euskaldunona soilik dena, o euskaldunongan soilik eragina izango duena, eta ez espainolengan. Bai? Zergaitik, ikuspegi zabalagoa, gran angularra atea zue, orokortasunea joan zeate, Espainiko Kongresuko debatean sartu zeate, bete-betean, eta orduan, sozialisten beharra sentitzen danen, desagertu behar duena. Eta da, Kataluniako auzia, arazoa eta lazoa. Gero, esaten du Corcuera andereak, gu antzeko gaietan sartzen geanean, beti traskilatuta atatzen gehala, ez? Hobe genuke, demokrata bezala, Katalunian ematen ari dena emango ez balitz. Porque hay una autonomía intervenida. Una expropiación política, institucional, con la gravedad que tiene. Con una doble estrategia. La estrategia política, marcada por el 155, que establece los límites no solamente para Cataluña, sino también para Euskadi. Establece los límites, y esas tantas veces mencionadas rayas rojas, y hay una estrategia penal, que pretende que toda una generación de dirigentes nacionalistas o soberanistas termine en la cárcel. Ese es el 155. Y si tenemos que quemarnos, nos quemaremos. Y hemos hablado de lo que ha sido nuestro nivel de responsabilidad en el tema. Eta ez da pose bat, ez da obiedade bat esatea, eta aitortzea ez degula emandako hitza bete. Hori obiedade bezala hartzea da beste gauza bat. Ez da obiedade bat. Guk herri honen aurrean konpromisoa hartu genulako eta degulako. Da saiatuko gehalako hori indargabetzen, desaktibatzen. Ez da obiedade bat. Nahi nuke beste batzuk iragan hurbilean edo ez hain hurbilean egindakoaz eta etorkizunari begira obiedade horiek ñabardurak barne erabiliko balituzte. Baina ez da obiedadea. Eta amaitzeko, baita ere Damborenea jaunari, ez jarri mugak demokraziari. Eta legearen interpretazio bakarra ez da egoten. Da zuk ondo baino hobeto dakizu, zatik hainbat saio bota ditugu autogobernu batzorde horretan, legalidadearen printzipioa eta oinarri demokratikoak uztarketa bat behar dutela. Eta herri honen izenean, herritarrak zuzenean edo herri ordezkariak erabakitzen duguna, ez errespetatu bakarrik, errespetarazi beharko genukela guztiok. Are gehiago, hemen ordezkaritza eta Madrilen agintea duzuenak. Zatik horrek asko erreztuko luke elkarbizitza, baita ere herrien artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Egibar jauna, eztabaida amaitu denez, bototara jarriko dugu, EH Bildu